langileek dituzten eskubideak. Euskadin emakume eta gizonen arteko berdintasuna bizkortzeko herri ituna aurkeztu dute Bilbon. Alor desberdinetako 100 eragilek parte hartu dute itunean eta Ainhoa Lendinez, berdintasun hori lortzeko 10 konpromiso hartu dituzte. 10 konpromiso bai, 2026 bitarte gizon emakumeen arteko berdintasunean aurrera egiteko, ekonomia arloan esaterako, pentsio eta soldata arrakala amaitu, hezkuntzan aurrak txikitatik berdintasunean ezi, zaintza lanak duindu eta gizonezkoen implikazio handitu edota indarkeria matxista amaitzea, herri itun hau lantzen 100 eragileari politika, ekonomia, gizarte eta kultura arlokoak ia 500 lagun, 38 lantaldetan banatuta, eta hain zuzen ere horietako asko eta asko gaur arratsalean hemen Bilboko Azkuna zentro honetan izan dira, Emakundek antolatuta hemen aurkeztu baita herri itun hori, berdintasunezko etorkizuna, indarkeria matxistarik gabekoa hori helburu nagusia. Ekitaldian Iñigo Urkullu lehendakaria ere izan da, lehendakariak gizarteari dei egin dio herri itun honekin bat egin dezan, eta hain zuzen ere jada atxikimenduak ere eman litezke Emakunderen webgunearen bitartez. Gure herriak erronka asko ditu etorkizunera begira, alor eta eremu guztietan, baina badago erronka handi bat guzti horiek zeharkatzen dituena, emakume eta gizonen berdintasuna. Egin dezagun denok bat berdintasunarekin herri itun honen bitartez. Hain justu premiak